nola gustatzen zaidan musika hau. Benetan ateatzen zea, tope. Bueno, arratsaldeon eta ongi etorriak izan zaitezte, beste behin ere, aurpegi asko ezagunak baititugu, crossoverrera. Dakizuen moduan hemen telesaien kultura uztartzen dugu, analizatzen dugu, horretarako plaza ezin hobea bihurtu da hau. Gaur Jalgiari plazara, plataformak eta hizkuntza gutxituen inguruan hitz egingo dugu. Egia da komunikabideetan, orduan eta, ez dakit, hots gehiago egin dugula azken aldi honetan, baina badago hemendik oraindik asko zer analizatu, zer pentsatu eta zer partekatu ere. Ze plataformen kasuan, adibidez, gaur egun ere referente bihurtu direnak, euskerazko bertsioak ere exigitzen hasi dira zenbait eragile desberdinek. Azkenean, banatzaileei ere, esanez, aizue, guk ere, gure hizkuntzan konsumitu nahi dugu. Eduki batzuk jada azpititulatuta daude, beste batzuk bikoiztuak izan dira, baina sorkuntza aldetik ere eskatzen ari gara gure tokia. Eta horren inguruan hitz egingo dugu gaur. Horretarako Marian Fernandez, Koldo Almandoz eta Urtzi Urkizu datoz, eta moderatzaile gisa nola ez, gure Gaizka Izagirre izango dugu. Gaztezuloko zuzendaria, telebista eta telesai serien kritikoa da, ETB, Gaztea, Argia, Euskadi Irratian, Txap, naiz edo zinea.eusen ere ikusiko duzue kolaboratzaile lanetan, eta Twitchen ere badabil, esaten du oraingoz, ez dakit denbora falta izango da akaso, baina bere tokia ere hor irikitzen ari da. Txalo bero bat berarentzat mesedez. Eskerrik asko. Kaixo, txalde honen hoi. Eskerrik asko etortzeagatik. Marian eta Koldo hemen datoz. Hasi baino lehen, azkar eskerrak beste behin niri deitzeagatik, zeia, badira 5 urte jaialdiago hasi zela, baina, bereziki Patxi, Jon Pol, mila esker, beti nirekin gogoratzen zatelako, eta, maite deia jaialdia, maite ditu telesailak, eta iruditzen zaitu dela plaza atsegin eta polita, hontaz hitz egiteko, eta, euskerazko mai inguru bat egotea beti da pozgarria. Jalgiadi plazara, Itxaro Bordaren liburua izateaz gain, gaurko mai inguruaren ardatza izango da, hizkuntza gutxituak plataforma digitaletan. Badirudi gaia nahiko orokorra dela, baina nik uste badituela ertz asko, edo, xetu beharreko gauza asko dauzkala, eta iruditzen zait, kasu honetan, lehen zati honetan, argituko dizuet, mai inguruak 2 zati izango dituela, lehen zati honetan, Koldo Almandoz eta Marian Fernandezekin egingo dugu. Apur bat, beraien esperientzia ezagutuko dugu, gai honi lotuta, kontatuko izkigute hainbat xehetasun, eta ondoren Urtzi Urkizu batuko da, Koldo Almandozekin batera, eta beste ikuspegi bat emango diogu, gehiago kazetaritza, medioak, esklusibaren bat ere emango diogu Urtzik, hori izan dit behintzat leno, ikusiko dugu ala den. Eta, pixkanaka jungo geha, mai inguruan parte hartzen. Nik uste aurkezpenik ez dutela behar, Koldo Almandoz, hainbat generotako eta formatutako filmak, film laburrak eta telesailak egin ditu, nazioartean sarituak, diletante profesionala ere dela jartzen du bere bioan. Marian Fernandez, Iruñarra, Txintxuan Films ekoiztetxean, urte luzez lanean, esperientzia handikoa, lan asko egindakoa, denok ezagutze dituzue, beraz, nik usteet paregabe, edo bi solaskide paregabe direla gaurko mai ingururako. Hizkuntza gutxituak, aipatuet, plataforma digitalak eta hizkuntza gutxituak. Lehenik eta behin, gustatuko litzaidake, pixkat, hor daukazuen definitzea hizkuntza gutxitua zer den, historian zehar edo gaur egun, bazterketa, jazarpena edo debekua pairatzen duen hizkuntza oro jo daiteke gutxitutako hizkuntzatzat. Prozesu hau, botere publikoek kontzienteki sortua eta sustatua izan daiteke, baina era naturalago batean ere gerta daiteke. Esaterako migrazio fenomenoen ondorioz. Kasu honetan, nabaria da, baina euskera definizio horren barruan sartzen da. Orduan, esan dizudan bezala, Koldo eta Marianekin pixkat hitzei nahiko genuke, hau galdetegi bat izan berrean, gustatuko litzaik izatea pixkat zuen arteko elkarrizketa bat, zuen esperientzia iruditzait oso interesgarri izan daitekela publikoari helaraztea. Orduan, zuen kurrikuluma ikustea eta zuen esperientzia oroar telesaietan, filmetan, film laburretan, baina, kasu honetan telesaien jaialdia denez, gustatuko litzaidake pixkat aipatzea, nola den ibilbide bat sormen prozesua buruan daukazuenetik pantailara iristen den arte, izan daiteke adibidez, epe laburrean ondarragoaken kasua izan daiteke,
Nola gauzatzen da ibilbide hori, ez? Eta gero, hizkuntza gutxituaren barruan dagoenez, kasu honetan euskerazko telesaila denez, ea antzematen dituzuen traba berberak gaztelerazko proiektu bat daukazuenean, edo ez, edo desberdinak, pixkat oro har horren inguruan. Bietako, ezakit, igual, Koldok zuzendaritza ikuspegi gehiago eman dezake, zure kasuen ekoizpen aldetik. Bueno, suposatzen dut, telesail bat egitea euskeraz, gazteleraz, jano mamieraz gauza bera dela. Ideia bat izan, ideia horren inguruan idazten hasi, gure kasuan behintzat gu lan egiten dugun moduan idazketa prozesutik ja ekoizpena eta zuzendaritzarekin zerikusia duten gauz guzti horiek ere lantzen ditugu, ez? Beraz, sorkuntza horizontal bat da, ez da gidoi bat idatzi eta gero nik Mariani pasatzen diot eta berazten da hori ekoizlearen ikuspegitik ikusten, baizik eta elkarlan hori hasiera-hasieratik ematen da. Eta, bueno, eta hain zuzen ere, esango nuke edozein tokitan eta edozein hizkuntzetan egiten den moduan egiten dela euskeraz. Hori baino gehiago, bai euskeraz, bai gazteleraz edo ingelesez oso modu ezberdinetan ekoizten dira telesailak ere, ez? Guk badaukagu esperientzia ere beste hainbat jenderekin eta ezberdina da gu gauk ekoizte izan ditugunean edo beste jende batekin ibili garenean. Orduan zentzu horretan ez nuke esango hizkuntzak prozesuan behintzat ezer gehitzen edo kentzen dionik telesail bati. Kasu honetan eta hizkuntza minoritario bat izanik euskera, arazoa non dago? Arazoa dago finantzaketan. Arazoa dago hori egiteko, nondik ateratzen duzu. Eta hori da, eta guk gure ideiekin nora goaz telesail bat egiteko euskeraz, ETB-ren gana. Ez dakagu beste ate jotzeko olako proposamen batekin. Eta Ondarrabaken kasuan hori egin genuen. ETB-ek 2019an ETB-ek egin zuen deialdi bat 4 telesail egiteko, izan zen deialdi publiko bat, eta han aurkeztu genuen, eta eman ziguten aukera Ondarrabak aurrera eramateko, eta hor sartu ginen buru belarri. Eta kasu horretan, aurkeztu esaten dezunean, ze aurkezten dezu? Ideia, aurkezten dezu gidoia, aurkezten dezu biblia modu? Osa, ze aurkezten da? Ze saltzen da momentu horretan? Bai, beraiek deialdian ja eskatzen dute oso argi ze behar duten. Behar dute sinopsia, biblia, ideia hola pixkate garatu behar dezu, ideia hori nundik nora dijoa, eta aurrekontu bat, eta proposamen bat, hola, lantalde tekniko eta lantalde artistikoarekin nahi duzu lan egin. Esango dizuet, gure kasuan gertatu zana, izan zen guk aurkeztu genuna eta egin genuna, esan idea berdina. Guk aurkeztu genuen proposamen bat eta gero Ondarrabak sortu zen bidean. Esan hasieran aurkeztu genuen ideia, baina, bueno. Dena den, aipatu duzu ETB-ra jotzen dezuela, logikoa den bezala, euskerazko produkzio bat egiteko, ez da hizkuntza gutxituan errodatutako telesail bat, baina, nik uste aprobetxatu behar dugula hemen zaudetela, Netflixekin lanean aritu zeate, ari zerate, intimidad telesailarekin. Ez dakit zer moduzko esperientzia, nola izan den, ez dakit hasieratik hartu emana, nola sortu da elkarlan hori Netflixekin, ez dakit, tegia da, hortik kanpo ez deigarria dela, ez, eta albistea zabaldu zenean, berrian edo komunikabideetan, pozgarria zela, ez, zuen izenak ikustea Netflixekin batera. Ez dakit nola hasi zen elkarlan hori? 2020an, udaran, geuden, Koldotabio geuden lan egiten, geuden, Ondarrabako gidoiarekin gora eta bera, eta hori, Ondarrabak izan da serie telesail pandemikoa, ez? Guk lan egin genuen asko pandemiaren garaian telemakikoki, eta geuden olako bilera telematiko bat egiten, eta jaso nun dei bat, eta
eta zan Netflixeko dei bat, esaten nahi zutela proiektu bat egin hemen, eta nahi zutela gurekin hitz egin, Txintxua Filmsetik egiteko. Zuzenean zuen gana jo zuten. Bai, eta beraiek etorri ziren ja ideia batekin, zeukaten ja gidoi bat, ez egon azkenengo bertsioa, ez zan egin deuna, baina ja bazegon ideia bat, eta, bueno, hasi ginen lan egiten, eta bai, eman digute askatasun guztia lan taldea sortzeko, ez? Bai, hori galdetu nahi nizuen, hor askatasuna... Bai, baina ideia, zan beraien ideia, eta gidoilari showrunnerra proiektuan zeon hasieratik. Hor sartzen da showrunnerraren, ez? Hainbeste entzun dugun showrunnerraren figura hori, ez? Bai. Eta zure kasuan, Koldo, ez dakit zuzendaritza ikuspegitik edo zure ikuspegitik, nola izan da Netflixekin lan egitea, edo nola hartu zenuen albiste hori, edo presioa sentitu zenen, ala ez, edo beste proiektu bat gehiago? Bueno, Marianek esan duenari tiraka, lantaldearen zati handi bat konpartitu genuen Onda Arrabaken, eta gero Netflixeko intimidad serie honetan, ez? Orduan, zentzu horretan, ez dakit komenigarria den esatea, baina ni askeagoa sentidu naiz Netflixekin lanean, ETB-rekin lanean baino. Bueno, ala baldin bada, ala da. Ez, bueno, ala da, baina ala da, diruak askatasuna ematen duelako kasu honetan. Eta ez da bakarrik dirua, baizik eta baldintzak, Netflixekin askoz ez errazagoak dira gauzak zehaztuak daudelako. Eta orduan zuk badakizu hasieratik zer eskatzen dezunetatik zer ematen zaizun, zer dan zutaz espero dena eta noraino iritsi zintezkeen, ez? Zaitezkeen, beste kasuan dena da askoz ez aldrebesagoa, eta orduan totun revolutun horretan denetarik egin behar dezu. Zergatik, aurrekontua askoz ez urriagoa delako, eta esan dezagun Onda Arrabaken asaltzen diren bikotxe, hiru kotxe gureak dira, semea, laguna, parkua, bestele, bueno, horrela ibili behar izan dugula, ez? Orduan gauzak konparatzen direnean ere, bueno, urritasun horretik, askotan hizkuntza ez da bakarrik minorizatua, baizik eta baldintzak ere dira minorizatuak, ez? Eta hori hizkuntzak ez dauka zerikusirik, baizik eta, bueno, hizkuntza horretan lan egiteko interesa, ez? Ni Netflixekin lanean, edo Netflixen proiektu honetan lanean, bueno, disfrutatu dut, asko ikasi dudalako beste maila batean eta beste alor batean lan egiten, engranaje askoz ez industrialago eta perfektuago batean lanean. Industria moduan, ez, kontzeptua... Bai, Hollywoodeko estudietan lan egiten zen moduan, ni kasu horretan izan zuzendaria, eta niri eskatzen zitzaidana zen, bai gidoia landu, aktorekin lantzea, kamarak mugitu, ez, direktore bati eskatzen zaiona. Zuzendariago sentitu zea? Ez, sentitu nahi zuzendari. Beste kasuan, sentitzen zera, zuzendari daukazun denbora epe labur horretan, ze beste guztietan zaude beste 1000 txorradekin denbora galtzen, ez? Ondo daudenak, niri gustatzen zaizkit, baina, bueno, honek eskaini izan didana da, pixka bat sentitzea, ostia, bai benetan horrela egiten da lan, ez? Zuzendari batek horrela egiten du lan, badauka denbora aktore eta aktoresekin gidoia irakurri, haiekin hitz egin, zer iruditzen zaizu hau, bueno, gauza guzti horietaz disfrutatu dut. Eta baita ere ikasi, ni baino maila gehiago eta esperientzia gehiago zuen jendearekin egon naizelako, eta orduan jabetu naiz, gauza nola egiten diren, ez? Niretzako esperientzia oso baikorra izan da. Baikorra. Aipatu ez dute, lehen aipatu dugu Txintxua Films ETB, Txintxua Films Netflix. Galdetu nahi nizuen koprodukzioen formulei buruz. Alegia, koprodukzioak ekoiztetxe desberdinen artean, edo herrialdera artean, formula egokia iruditzen zaizue euskerazko telesail edo pelikula gehiago sortzeko, ez dakit, koprodukzioen formulari buruz. Ez dakit nola ikusten dezuten, hori dagoen bide bakarra, bakarrik jutea bizkat kamikazea da, edo Koldok esan duena, ez? Edo diruaren gatik azkenan jartzen zaitu bide horretan. Bueno, telesaileari buruz hitz egiten degunean eta euskeraz, nik gaur egunean ez dut inor ikusten
interesarekin olako proiektu bat aurrera eramateko, ETB kenduta ez, eta niri bai gustatuko litzaidake ikustea koproduzio bat ETB plataforma bat eta txintxua adibidez, ez? Edozein plataforma, baina hortarako ETB eta plataforma hori adostu behar dute nola kudeatu koproduzio hori. Ni prest nago eta pozik egingo nuke olako proiektu bat, baina hori, eta egia da bai proiektuak handiagoak egiteko eta finantziazio handiagoa lortzeko eta produktua zabaltzeko koproduzioak oso onak dira, baina zergatik ez dakit nola lortzen duzu norbaitekin koproduzitu. Errealidadea azkenan desberdina dela, gauza da nahi dezuna eta beste dut. Bueno, eta gure buruari ere iruzur egiten oso trebeak garela, ez? Pentsatu behar duguna da, koproduzio batean, bi herrialde kasu honetan, interes bat izan behar dutela, ez? Orduan, hasi beharko gineteke pentsatzen, ze herrialde edo ze koproduktoreri interesatzen zaion euskeraz egindako telesail bat. Frantziar bati, kosovar bati, finlandiar bati. Askotan koproduzioetan gertatzen dena da, norbaitek dirua jartzen duela, baina jartzen du edo bai bere lurraldean filmatu dadin, edo bere aktorekin, edo bere ekipoekin. Orduan, askotan oso herrialde aberatsak ez direnean, edo Frantziak edo Alemaniak ez, Latinoamerikan koproduzio asko egiten dituztenak han filmatuta, hemen askotan, ezuk Eusko Jaurlaritzaren konbokatoria batean, eskatzen duzu dirua pelikula batetarako, baina pelikula hau filmatu behar bada Islandian eta islandieraz, ez dezu sosik aterako, baina pentsatu behar dugu kontrare gertatzen dela. Islandian zergatik jarriko du produktore batek €1.000.000 bakion serie bat euskeraz filmatzeko. Ze interes dauka harentzat horrek. Errealitatea hori da, gero guk ikusi nahi duguna, euskarazko maite dugu, eta guzti hau. Baina errealitate industrial, ekonomiko, negozioetako bat, hori da. Eta horregatik ez da ematen. Eta euskera etengabe aipatzen, euskerak zuen lanean kasu honetan ez bizitza pertsonalan, ze presentzia du, ze garrantzia du euskerak zuen proiektua gauzatzerako orduan? Nire kasuan, 0. Osa, esan edet, galdera, Rodrigo Sorogoyeni galdetuko lioke norbaitek espainola ze garrantzia dauka zur lan egiteko orduan, edo bere hizkuntza da. Nik euskeraz egin izan ditu gauzak, hemen bizi naizelako, normalki euskera ingurune batean bizi izan naizelako, baina gazteleraz ere egin ditu gauzak, eta eskatzen badiazu japoneraz egiteko, jarriko nintzateke. Proiektuaren arabera, azkenean. Eta gero modu natural batean, nik kontestu batean bizi naizenez, kontestu horrek bideratu nau horretara, eta gustora egin dut, baina ez dut egin euskeraren alde edo euskeraren gatik. Egin dut nire hizkuntza hori izan delako, baina ez dut militantziaz edo jihad bat egin euskeraz egitearren. Zentzu horretan, hori da beste behin gure trampa hau, ez? Hemen hizketan ari gera, hizketan ari garenaz. Ez gara ari euskeraz soprano seriaren inguruan. Euskeraz hitz egiten dugu euskal telesailetaz. Hoi urtzirekin aipatu deno hasieran. Hori ere errealitate bat da. Alegia, gaztelelaz, Madrilen lirateke egongo eztabaidatzen gaztelelak duen presentzia telesailetan egongo litzateke, antidisturbioz hitz egiten edo danadalakoa. Eta ulertzekoa da, esan dugun guztiagatik, baina errealitate bat ere nik uste hori ere gainditu beharra dagoela, edo behintzat nire eguneroko lanean ez, galdetu dazu euskerak zera, 0, influentzia nik ez dut euskeraren gatik egiten. Nik egiten dut lan bat delako, baina ez dakit, pelikula mutu bat egin barko banu, egingo nuke, eta diseinatzaile grafikoa banintz, ze hizkuntzatan ari naiz poster bat egiten. Poster bat egiten ez dakit. Intimidad proiektua iritsi zanean gurera Netflixetik
zegoen pentsauta Bilbon kokatzeko historia, baina zegoen erderaz idatzita. Eta gu hasi ginenean lan egiten proiektuan, bai aipatu genuen zeuraski modu naturalean euskararen presentzia guk ikusten genuen garrantzitsua zela, eukitzea, momentu batzutan, pertsonai batzuk euskaraz hitz egin behar zutela, naturaltasun hori emateko ere, telesaiari. Eta Netflixek oso modu naturalean ere onartu zuten, hori ona zela, pentsatzen zuten. Printzipioz hasiera batean gazteleraz izan martzuen soilik, bertakoa. Karo, gidoilaria Madrildarra da, eta ez zeukan hori bere buruan, baina gu proposatu genuenean, oso argi ikusi zuten zentzu guztia zeukana, eta hori gure lan parte bat Koldo eta Neria izan da, hori proposatzea ze pertsonai eta ze momentuan edo hitz egiten dute euskeraz, eta modu natural batian euskeraz ere eukiko duela presentzia txiki bat, baina eukiko du intimidadean. Baina hori beste behin ez da euskararen alde. Ez, ulertu dizut. Produktuaren, kapituloaren kalidaderen alde. Momentu jakin batean asaltzen da, ezker abertzaleko zinegotzi bat, EAJ-ko zinegotzi batekin hizketan, eta normalena iruditu zitzaigun hauek euskeraz egitea. Eta modu naturalean, daukate olako solasaldi bat euskeraz. Edo 16 urteko neska batek Bilbon, gaur egun hainbat harreman izan ditzake euskeraz eta gazteleraz, eta orduan hori islatu nahi genuen, baina iruditzen zitzaigulako horrek hobetzen zuela gidoia. Ez euskeraren presentzia sartu ezagun, eskerrik asko bat esan dezala batek eta kaixo bestea. Naturaltasuna o sinesgarritasuna emateko ere azkenean. Eta kalitatea, ez? Unai Iparragirrek, ETB-ko zuzendariak, egin zuten mahai inguru bat orain dela gutxi Tabakaleran, eta aipatu zuen gaur egun ikusentzunezko produkziorik ez duen herri batek ez dauka errelatorik. Ados zaudete? Eta nor da Unai Iparragirre? ETB-ko zuzendaria. Berak esaten badu, eta aplikatu dezala esaten duena. Bai, 100% eta hori hortarako ze ari da egiten ETB hori galdetuko nioke, ze guain dela 2 urte hori 2020an egin genitun Ondarroak eta beste 3 telesail, aurrekontu berezi bat zegoelako ETB-en fikzioa sortzeko euskeraz, eta helduentzako behintzat pentsauta fikzioa ez dago ETB-en, iaz zuten ezer egin, aurten nik jakin da oraingoz ere ez da, eta orduan ez dakagu errelatorik, ez? Ni beste behin dator, hori egin daiteke, baina hori egiteko erraza da finantzatzea. Guk badakigu duela 2 urte nola egin genuen Ondarraoak, Urbieta hemen dago, Altsasu egin zuena, guk egin genuen 4 ataleko telesail bat 4 astetan. Egunero atera behar ziren 10 minutu emitible. Hori erokeri bada. Eta egin genuen, Altsasuk egin zuten bezala ez dakize, zegoelako jende multzo bat interesatua, ez alor ekonomikoan, baizik eta hain justu hori, gure errelatoak kontatzeko gaitasun horretaz. Baina, klaro, ezinezkoa dena da, guri Netflixek edozein plataformak aurrekontu bat jartzen duenean kapitulo bakoitzerako, ez du diru hori jartzen zuri dirua oparitzeko. Haiek egin dituzte bere kalkuloak eta esaten dute, gauza hau kalidadez egiteko minimo gastatu behar dena, hau da. Ezinezkoa dena da 10 gutxiagorekin zerbait egitea. Orduan, ura izan zen saiakera bat, nik uste ilusio momentu batean harrapatu ginduelako jende pila bat, baina apostu hori egin nahi bada, jarri behar dira apostu hori egiteko erramientak. Eta beste guztia da itzaspertua, beste guztia da titularrak ematea,
bileretara jutea, eta bueno, badakigu, movida hauetan pasatzituzte urteak, eta bilerak eta komisioak eta ez dakitze, baina egin, gauzatu, ez zer gauzatzen. Bueno, luze garraituko nuke gai honekin, baina urtzi gonbidatuko dugu hain Marianen ordez. Dena den, bueno, Marian, edozein momentutan sartu nahi baldin badezu ere hortik, sartu lasai. Bizka beste ikuspegi batetik hain begiratuko diogu hizkuntza gutxituen gaiari, Koldo hemen lotuta mantentzen dugu, ikusten dezunez hemen ere ezinbestekoa zea, Koldo. Hemen izango da, zer beste. Hemen ere ez, hemen orduan, hemen bakarrik. Nondi gatozen pixka bat, ez? Goenkale, Eskamakentzen, Altsasu, Iesaldia, Lardea, Ondarragoa, goazen, irabazi arte, hortik gatoz. Nora goaz? Bueno, horri erantzun aurretik, ekarri ditut gauza batzuk, eta gaina zuen hiruokin harremana daukaten gauzak. Eta lehenengoa da, zinemaldiko poltsa honekin etorri naiz, zinemaldiko norbait baldin badago ikusten, nahiko niokela proposatu, ea aurten, omenaldi txiki bat egiten dion Koldori eta Mariani duela 25 urte, pasadia 25 urte, hemen dela orden bat, Bitarten behiratuko eta norbait da. Zabaltegin estrenatu zala lehenengo film laburra euskeraz. Errazielen itzulera, Nueva Yorken grabatu zutena, eta, bueno, aspaldi ezautzen dugu elkar, zorionak egindako bideo negatik, eta film labur horrek ere merezi duela aitortza bat, eta Donostisari bat, direktamente. Bai, hori izan barruen, baina Donostisaria Koldori eta Lanari, eta Mariani. Gero poltsatik gauza gaioatako ditut. Bueno, Koldo gure bilarejo bezala etiketatu du, ados nago. Bueno. Hor dauzkazue albisteak. Badakizute orain dela oain gero urtzik aipatuko digu, zehaztuko digu, streaming plataformetako edukien 6% gutxienez, euskeraz, katalanez edo galegoz izatera behartuko dute barkatu legez. Horai arte, bueno, hau izan zen albistea, Eskerra Republikanak apur bat pixka bultzatuta, pixkat, bueno, ziurgabetasun egoera batean zegoen guzti hau, ze, bueno, albistea emanda zegoen, baina ez genekien ezer. Ez dakit urtzi orain aipatu nahi dezun hori, edo gero aipatuko dugu, ze badauzka, bueno, datu berri gehiago eta esklusioa badauka urtzik, aipatuko duena, baina, bueno, ez dakit ze iruditzen zaizuen, 6% gutxienez derrigortze hori, zegia da, euskera, katalana edo galegoa sartzen dela. Claro, 6% pastel hori guztien artean banatu behar da, eta hor sartzen dira baita ere azpititulatutako pelikulak, bikoiztuak, baina non geratzen da jatorrizko sormen lanak, ez? Zeleku daukate, bueno, urtzi nahi bazu, hasi... Bueno, nik uste Paulo hor lankideak momentuan Eskerra Republikanak argitara eman zuelako albistea idatzi zuen, baina kontuan hartu behar da lege hori ez dela oraindik onartu, Espainiako ikus-entzunezko legea, egon direla ondoren beste zehaztapen batzuk horren inguruan, ze esan zuten gero agian bakarrik Espainian egoitza duten plataformak izango zirela, eta kuota horiek oraindikan legea onartu arte ez dakigu zein neurritan izango diren, eta oraindikan hipotesi hutsak dira. Oraindikan ez dago halakorik. Legea behin onartzen denean eta paperean ikusten ditugunean gauzak, uste dut izango dela beste pauso bat horretaz hitz egiteko. Bueno, aipatu etena. Aipatzen da, bueno, Netflixek gainera honi erantzun eman zion eta esan zuen 200 ordu azpidatziko dituela, 20 ordu bikoiztu, baina nik berriro egiten da galdera. Jatorrizko edukiak, alegia euskerazko telesail bat sortzeko laguntza egongo da, edo soilik ez dakit Zodiak pelikula euskeratzeko edo bikoizteko edo azpidazteko, osea, nun geratzen dira hemen eduki propioak. Uste dute hori benetan bultzatuko dela, edo hau da, zuk esan dezun titularrak besterik ez? Bueno, baina, a ber, ETV-ri eskatzen ez zaiona, eskatuko zaio Netflixi? Estatu batuetatik datorren plataforma bati? Ez dakit, niri ondo iruditzen zait, osea, guztia ondo iruditzen zait, baina iruditzen zait, lehen esan dugunaren, bueno, titularra hau atera da, lege hori atera delako, hauek ere nahiko zuten pixkat zuritu, baina nora doa guzti hau, ez? Azkenean hori, bikoizketa azpidatzia behar dena da produkzioa.
da produkzio propioa. Eta produkzio propioa etxean ere nahi ez denean, nola eskatuko zaio Netflixi HBO-ri euskeraz ekoizteko. Bai, bikoizten badute eta azpititulatzen badute, bueno, eskerrak eta guzti eman barko zaizkie. Baina, kanpoko interesa eskatzea barrukoek ez dutena. Hau zaude Urtzi. Bueno, ni egia esan gaur etorri naiz pixka bat ezkor neon, ze hasi ginen crossover eguzki betean, eta euskara eta ikusentzunezkoak gaia gazten geanean odei ilunak datoz, eta gaur pixkat odei ilunekin gabiltza. Baina hala ere, lehen koproduziona aipatu duzuna, bai esan dezaket, eta gainera hau badakitala izango dela, ETB-ek plataformaren batekin koproduzituko dula telesail bat euskeraz. Esan dugustik, esklusibak eta ekarriko dituela gaur. ez dela bakarra izango. Baliteke, urrengo 3 fikziozko 3 proiektuetatik bitan ETB-ek plataformekin produzitzea. Argi dago, plataformei interesatuko zaiela toki guztietan ekoiztea, oain Netflixen topea iritsi dela ematen du, aurrekoan eman zuten datuagatik, baina besteak atzetik daude eta toki guztietan nahi dute produzitu. Beraz, igual da momentu bat ere, ETB-ek ere eta beste ekoiztetxeek, behintzat proiektua baldin badituzte, plataformetan aurkezteko eta nik ez dut hain zaila ikusten, ez dakite, epe laburrean euskarazko telesailen bat plataformetan. Galegoz badago, katalanez ere nik uste egingo direla, eta Katalunian argi dago askoz ere aurreago daudela, adibidez, bikoizketan eta azpidatzietan, eta plataformetan askoz eduki gehiago dagoela bikoiztuta katalanera, eta, bueno, gauza bat ere badago, eta Koldok pixkat esaten zuen produzioarena, baina emisioa ere. TV3-en pelikula guztiak katalanez emititzen dira, ETB-en gaztelaniaz emititzen dira, iaia guztiak ETB-en emititzen dira. Oain aipatuko ditugu, edo, ikusiko ditugu datu hauek, baina egia da, 106 hori esaten dugu, baina pantailak euskeraz ekimenak esaten du, ez? Berez kopuru hori dela, euskerak duen presentzia plataforma digitaletan une honetan 0,05 da, eta kasu honetan 1,2ra igoko litzateke, alegia, ez dela ere sekulako pausoa da, baina baiek diotez, pixkat anekdotikoa dela. Datu batzuk erakutsi nahi izkizuet, Koldo zukatzen dauzkazu, baina esplikatuko izkizuet, hau behateiko datu batzuk dira. Hor dauzkazu, streaming plataformak ego Euskal Herrian, batez ere izan duten azkundea, 2018an 119 gutxi gora bera, pentsa 2021 batean, egia hor konfinamenduak harrapatu gintuela erdian, baina etxen erdia gutxi gora bera streaming plataforma bateko arpidetza bat dauka une honetan. Gero hemen, adinaren kontua ere nahiko interesgarria iruditzen zait, hemen daukazue, ondorio gisa, ikusten den zute, 20-24 artean, ia 180 duela arpidetzaren bat, 125-134 berdin, 14-19, nik uste datu hauek, badirela adierazgarriak, pixkat jakiteko, euskal gazteak edo orokorrean euskal gizarteak duen, nolabaiteko eragina plataforma digitaletan. Eta azkenik, hemen egia Netflix aipatzen, baina egia da, beti Netflix dago hor erakusleioan, baina badaude beste batzuk. Eta hemen dauzkazue pixkat, Euskal Herrian arpidetzak kupurari dagokionez, kasu honetan, 185ek Netflix kontua dauka, hor dauzkazue datuak, ez ditut guztiak aipatuko, irutzait, erradiografia txiki bat egiteko edo argazki bat egiteko nahiko adierazgarria dela datu hauek. Orduan, kontuan izan da, plataforma digitalek gure gizartean gure egunerokoan duten garrantzia, pixkat aipatu nahi nizuen, euskerak nola ez duen presentzia gehiago hor, edo nola ez diran konturatzen honetaz, zuk leheno aipatu duzu Koldo, ez? Azkenean, nola exigituko diogu Amazoni zerbait hemen egiten ez dugun bitartean. Datu hauek ez daude guztiz eguneratuak, hau atera nuenean beste pelikularen bat edo gehitu dute, baina gutxi gora bera datuak ez dira asko aldatzen. Hor dauzkazue, lau plataforma garrantzitsu honetan edo, euskerak ez duen presentzia, ez? Datu hauek ezagik zeirut zaizkizuen, zer aldatu daiteken, ez dakit, orokorrean. HBO Maxen nora pelikula dago. Bai, horregatik, ez dago eguneratua, nora pelikula dago. Oso ondo HBO Max, nora pelikula dago. Baina, egia da, Koldok esan duen horrek eman dit niri ere hausnartzeko. Ari gea Netflix, HBO, Amazon eta etxean egin beharreko lana zer, ez? Baina, ez zein da gure realitatea. Nik uste askotan konfunditzen degula zer den gustatuko litzaigukena eta zein den errealitatea, baina gure buruarekiko ere bai.
ETB bin botatzen dira. ETB baten pelikula botatzen denean ze audientziak izaten ditu. Oso txikia garbi dago. Bueno, eta hori osea, oso txikiak dauzkagun ikusle euskaldunak ere kontuan hartuta. Orduan, ezin duguna da horlako mobidetan euskera gora bera ibili, baina gero gure eguneroko errealitatean zer ikusten dugu, gustatzen zaiguna. Edozein hizkuntzetan dagoela, musikan, serietan, edozein alorretan. Eta orduan, zer da gustatzen zaigun hori? Hori kontsumitzen dugu. Eta hizkuntzarenak berdin zaigu, ez? Guri edo ondarragoekin gertatu zitzaigun gauza kuriosetako bat izan zen, komentario gehienak eta kritika asko eta esan zian, bueno, oso ondo atera zen, kritika aldetik eta oso ondo atera zen, baina hizkuntzaren alorra izan zen jorratu zena. Ez dakit nor markineraz egiten zuela, zergatik bizkaiera, zergatik ez batuaz, hor bizi gara, filologoen herri bat gara. Eta ez dugu modu natural batean bizi, pozez, disfrutatzeko, gure produkzioa. Neri berdintzait zenbat jendek ikusten duen HBO Euskal Herrian edo ez hizkuntzatan ikusten duen. Nik uste plantatu beharko genukela da, ea gustora ikusten ditugun euskal produktuak, ea maila ematen duten, eta gero gure buruari galdetu, pixkat ekoizpenaren 3 alorretan, ze askotan ikuste uste dugula garenak baino hobeak garela. Orduan, alde batetik, sortzaileen talentua igual ez da guk uste duguna bezain ona. Ze egiten dugun edozein gauza euskeraz egina egoteagatik ja iruditzen zaigula hostia dela. Eta ez da horrela. Osea, euskalduna izateagatik egiten duzun guztiak ez dauka talentua. Ikusi behar dugu ere, ekoiztetxeek daukaten diru urri hori nola banatzen duten ekoizpenetan. Zenbat gastatzen da ekoizpenetan, zenbat poltsikoratzen da, zenbat inbertitzen da kalitatezko zerbait egiteko, edo zenbat inbertitzen da negozio gisa, makina martxan jarri, eta benga, guazen seriak egitea. Eta, bueno, eta ETB-rekin ez dute errepikatuko, baina esan edet, 3 alor horietan, autokritikoa izan behar dugula, ez? Orain oso modan dago adibidez, euskaldunak badugu joera autoflagelatzeko euskeran. Ostia, nik nahiago dut autoflagelatzen eta autokritikoa den norbait, bestetik gerra guztiak galdu eta guztiak irabazi izan balitu bezala portatzen den norbait baino. Eta askotan nik uste euskaldunak hori garela, ez? Gerra guztiak galtzen ditugu, baina portatzen gera, gerra guztiak irabazi izan bagenitu bezala, ez? Arrotasun horretan eta dena da kanpotik datorren zerbait, ez? Plataformak, ez dakize, ez digute euskeraz, eta kontsumoa zer? Benetan, plazer ematen diguten gauzak euskeraz daude? Euskeraz egiten ditugu? Nik uste askotan ez, baina ez diogu gure buruari hori onartzen. Euskeraz ez dugu kontsumitzen, ez dagoelako euskerazko edukirik, edo benetan ados daude Koldorekin. Iruditzen zaizu benetan gazteen artean ikusten dute La Casa de Papel, gustatzen zaiolako. Euskeraz egon balitz, ikusiko lukete berdin. Kalamararen kontua, ez? Squid Game telesaila, Koreako telesaila hori. Izan zen bombazo bat mundu mailan. Jendeak pentsatu zuen Korear ez dago, ez? Osa, esan eget, iruditzen zaizu hizkuntza badela hor traba bat edo abantaila bat, kasu honetan, ados daude Koldorekin. Squid Game, bai, izan zen, iaz gehien ikusi izana. Bai, kasu honetan pelikula ez da telesaila. Bale, telesaila, bai, baina hori buruz, bai, itzin dezakegu. Ze, pelikula korearrez da, Euskal Herrin ziur aski, euneko handienak ikusiko zuen gaztelaniara bikoiztuta, euskeraz ez zegoen bikoiztuta, ez dakit zenbatek ikusiko zuen euskeraz bikoiztuta, baina ez zegoen euskeraz bikoiztuta, eta euskarazko azpidatziak ere zeuden. Ze nik azkeneko 3 urtetan, irakurri ditut azpidatziak pila bat. Filminen ikusi ditudan eduki guztiak, pelikula eta dokumental guztiak jatorrizko bertsioan ikusi ditut eta oso gustora ikusi ditut, baina denbora guztien honeiz pantailan gaztelaniaz irakurtzen. Eta horiek euskarazko azpidatzi horiek baleude, euskaraz irakurriko nun denbora guztien. Zure kasuan, baina zuk uste duzu hemen ohituak gaudela edo daudela euskarazko azpidatziekin kontsumitzen benetan? Osea, euskerazko azpidatziak egingo balira jendeak erabiliko lituzke, kontsumituko lituzke galdetzen dut, eh? Euneko bat da, ez asko, zinemaldian jendeak ikusten ditu pelikulak azpidatziekin, baina hor iruditzen zait baita ere, kritika bat egitera noa Eusko Jaurlaritzari, ze duela urte batzuk bikoizketa, euskarazko bikoizketa murriztu zutenean ikaragarri, ez zuten egin apustu bat azpidatzien alde. Zergatik ezan egin apustu sendo bat eta jarri bai Euskal Telebistan eta bai beste toki batzuetan pelikulak, telesailak guzti horiek, eduki guzti horiek jatorrizko bertsioan euskarazko azpidatziekin. Claro, kentzen baldin baduzu bikoizketa, azpidatzien alde egingo ez du apustu, baina non dago apustu hori ez dute egin.
Orduan ez da mugimendurik egon, ez da ohiturarik sortu jendeak azpidatziekin ikusteko. Eta batzuk aipatzen dute frankismoaren herentzia bat dela bikoizketarena. Nik ez nuke hala esango, baina, klaro, kontua da, hizkuntza, zuk esan duzu, hizkuntza gutxitua hasieran zertzan. Garbi dago, espainol bati, esaten badiozu bakarrikan aurrentzako edukiak izango ditula bikoiztuta, moskatu ingo da. Esango izu, nahi dula Squid Game bikoiztuta gaztelaniara, eta ikusi nahi dula gaztelaniazko ahotsekin. Baina, klaro, hemen egia da, dirua falta dela, ez dago dirua gauza guztietarako, baina ez da benetako apostu egiten ikusentzunezkoen alde. Ez dago estrategia bat. Bikoizketa murriztu da, ez da azpidatzen alde egin, eta gaina produkzioan, zuek bezala sortzaileentzako produzitzen denean, miserietan ibili berdezue. Garbi dago hor zerbaitek huts egiten duela. Baina hemen, iruditzen zait, galdetzen dute, bikoizketa eta azpidatzien arteko burruka honetan, galtzen ateratzen dena benetan dela, galdetzen dute, abera doztauten, jatorrizko sormen propioak, alegia. Elitzateke benetan hori bultzatu behar, euskeraz errodatu den telesail bat, Netflixek ekoiztuko du adibidez. Ez, lehen esan dizu dena, bikoiztu egingo dugu ja telesail bat, edo azpidatzi egingo dugu. Ez zu iruditzen, geziak ari direla pixkat ezbideratzen garrantzitsua ez den alde batera, galdetzen dizuet. Ja, baina beste behin dator Bai, badakit. merkatura. Bai. Osea, zenbat jende kontsumituko du euskeraz sortu den telesail hori? Baina bikoizten baldin bada gero telesail hori? Bueno, eta berriro gatoz, telesail horrek beharko du kalitate minimo bat hori bai. aurrera egiteko. Baina nik uste askotan izan behar dugula asko zintzeroagoak. Zuk, hemen euskalgintzan gabiltzan 500 pertsonetatik zenbatek jasotzen du medizina pakete bat, instrukzioak eta irakurtzen ditu euskeraz. 500 pertsonak Euskal Herri osoan. Eta zenbat jendek ikusiko luke Juego de Tronos euskeraz azpi idatzita. 500 pertsonak. Egin behar dela hori gehiagora juteko, nahi dezuena, ni ez dago estrategia horietan, ni ez euskeraren batzar, ez dakit. Baina errealitate hori da, orduan, lanean ari garen nontzat, errealitate hori da. Ez, orduan, beti bizi gara gure burua nolabait engainatu nahian, ez, alakoak garelako eta ez zigarelako eta gure kontestua hori delako, gero etortzen da kanpotik edozein plataforma eta jende horrik berdintzai, gure, gu gara janomamien moduan edo tirolesen moduan, ez, eta gure mobidak berdintzaizkie. Orduan, bizi gara ikusentzunezketan gero eta gehiago mundu global batean, korearrak, baina Korea herrialde bat da, milioika biztanle ditu. K-popak matxakatzen du gazte guztien artean. Guk zer esportatzen dugu? Itzultzen ez den zer esportatu dugu mundura. Gero aipatuko ditugu nazioarteko adibide, uste interesgarri batzuk. Dena den, ez dakit aipatu nahi zenuen, bideoa jarri nahi, baina aurretik pantalla txikiaken manifestua zorbait aipatu nahi zenuen urtzi, edo zorbait atera nahi dezun boltxo magiko horretatik. Boltxotik? Bai. Bueno, eske... Sport Billy. Zekit Doraemonen boltsoa, Ez, baina zuk dokazu kamiseta bat. Hor, jartzen duena pantaiak euskeraz. Eta hemen dago manifestua pantaiak euskaraz dena. Eta manifestua abenduan aurkeztu zuten, eta 40 eragile baino gehiagok sinatu zuten, ikusentzunezko sektorekoak, Ibaiak, EAPV-ek, Nafarroako ekoizten elkarteak, Zuko Gailua iparraldekoak, hezkuntzako, kulturako, euskalgintzako sektorekoek. Eta hauek streaming plataformei buruz diotena ez dut irakurriko, webunean behiratu nahi dunak manifestua, edo sare sozialetan, baina horre argi eskatzen dute euskarazko streaming plataforma bat egon dadila, EITB-ek primeran sortuko du, baina ia iragarri du ez dela euskara hotxean izango dela euskaraz eta gaztelaniaz. Zer izango da, ez du seguro datu, primeran zehazki zer izango da? EITB nahieran bat... Biltegi bat, existitzen diren gauzen biltegi bat. EITB nahieran baino zerbait pixkatu bea, baina erregistroarekin. Zuk erregistratu inberko dezu, eta gero eduki gutxi batzuk agian egongo dira ordainezkoak. Eta eduki guztiak ez dira izango EITB-koak. Egongo da, Euskadiko Orkestra Sinfonikoaren kontzertu bat, edo dokumental bat jaialdi batean dagona ez dakit nun, eta agian igual ordaindu daiteke, baina hori izango da. Baina gero manifestuan baita ere eskatzen dute plataforma guzti hauei bermatzea edukiak euskaraz. Koldok esaten duna arrazoia handia dauka, baina bintzat badago herritar talde bat eta badago kezka bat. Ze Netflix euskaraz taldeak
13.500 sinadura baino gehiago jaso zituen. Disney Plus euskeraz taldeak ere 7.000 inguru dituzte laguntzaile asko, eta ari da jendea behar duguna ere edukiak euskeraz. Adibidez, pelikulana ados esan dezu Koldo, ez dira ikusten ETB-n, baina irabazi arte telesailak aurren artean sekulako audientzia onak izan ditu. Baina hor ere, ez? Guazen ere sartu daiteke hor, iruditzait badaudela hor target desberdinak agian, ez? Esan edet. Bai, baina edukiak euskeraz behar ditugu. Bai. Eta kontsumituko ditugu beste herrialdetakoak, baina beste herrialdetako horiek egon daitezela behintzat batzuk edo garrantzitsuenak aldala euskarara bikoiztuta eta euskara azpidatziekin. Nik nahiko nuke ez dakite filminen datorren astean jartzen duten pelikula edo telesail berria, nahiko nuke egotea azpidatziekin, eta ez azkeneko 3 urtetan bestela ez dakitzen bat Kijote irakurri ditudan pantailetan. Baina euskerazko edukiak behar ditugu, edo kalitatezko edukiak behar ditugu eta izan daitezela euskeraz? Bi gauzak, baina egiten den ekoizpenak pelikulak adibidez. Euskarazko 2 pelikula egiten dira urtean. Egin daitezela baldintza honetan eta presupuesto honekin. Telesailak gauza bera, ezin dute Koldok aipatu ditun baldintzetan ezin dira hola telesailak egin. Hori oso erokeria da, eta nik beste produktore batzuk ere aipatu izkiate ze aurrekontu txikiekin aritzen diren telesailak aurrera eramateko, eta hori ezin da. Behar dute modu honean egin, kalitatezkoak izan daitezen. Nik nahi dut euskarazko telesail bat ikusi, baina kalitatezkoa duega, Koldona baldin bada ikusiko dut, fijo. Itzeiteko gau gazu, Koldo. Ez, ez dakit, nik pereza handia ematen dit. Asko hitz egite, hau da nire kriston txapa, ez? Baina pereza handia ematen dit beti gabiltzarako honi bueltaka, eta azkenean, ikusi, honekin gertatzen euskal zinearekin bezala. Liburu gehiago idatzi da euskal zineaz egin denaz baino. Eta hemen ere plataformak, euskara aldeko plataforma, streaming euskera, nahieran, bestea. Egiten ditugu 1000 txiringito, baina ez duguna da egiten ekoiztu. Eta izango dira batzuk mediokregoak, besteak hobeak, baina horretarako zein behar da, apostu bat, dirua jarri eta makina errebentan jartzen den moduan, edo zikturgunen, nanogun eta guztietan jartzen den moduan, apostua izan behar du, nahi balin bada, Iparragirre jaunak esaten duena aurrera atera, dirua jarri, hori ez dugu guk asmatuko, hori Marsek eta horren aurretik ere bazikiten. Orduan, baliabideak jarri eta aterako da, eta batzutan izango dira hobeak, beste batzutan okerragoak, ezin duguna da beti ez, horrelako roiotan ibili, beti badirudin negarrez, zuk esan dezuna ez, odei beltzak, eta ez da odei beltzak, da pixka bat, bizigaren laia beste mundu batean, zorionez, gauzak egiten dituen jendea, eta jende gaztea badago hemengoa dena, baina nahi dena Holandan lanean, Inglaterran lanean, egiten ditu gauzak, eta egiten ditu aldituen moduan, euskeraz denean euskeraz, baina holandez ez denean, edo ingeles ez denean, inungo konplejurik gabe, ez? Gu oraindik bagera belaunaldi bat, konpleju pila bat ekartzen ditugunak euskeraren kontu honekin, eta lastre hori eramango dugu betirako. Nik uste zorionez, nahi ditugula pantaiak euskeraz, nahi ditugula seriak euskeraz, finantzatu daitezela, eta finantzatzen ez badira, izango dira gazteleraz, inglesez edo koreanoz. Lege honek aldatuko dut zerbait, uste dezu urtzi, benetan. Onartzen baldin bada lege hau. Ez dakiz terminotan onartuko da. Titularra erreparatuz gero bakarrik. Eta esklusiba, esan dugu, Esklusiba. Ez dago hemen musika ezin sartu, esklusiba urtzi. Esklusiba. Aukerak zeuden esaten aizian agian legea onartuko zela uda ondoren. Eta jakin dugunez, maiatzean eztabaidatu eta onartuko da. Onartuko da. Bai, baina behin onartuta gero, zeinek kontrolatuko ditu plataformak? Izan ere hurrengo galdera. Zeinek neurtuko du plataforman Disney Plusen dagola ez dakize 100. Ze adibidez, hemen ez dago ikusentzunezko kontseilurik. Espainia mailakoa ez dago, Katalunian badago, baina EAN eta Nafarroan, Hego Euskal Herrian ez daude. Iazko udaberrian egontzan proposamen bat Eusko Legebiltzarrean ikusentzunezko kontseilu bat sortzeko, eta EAJak eta PSek baztertu nintzuten, eta ez da eztabaidatu. Badirudi ezin dela ez da eztabaidatu horri buruz. Nahi da kontrolatu, eta gero sortzaileek lausosekin egitea ekoizpenak.
Eta, bueno, gai aldatuko dut zen, Aldatu bestela nahi enroiatzen duzun naiz. moduan. Crossover naranja, crossover limon. Bai, esan dezu zinemari buruzko liburuak, ez? Ba, justu, a ber, boltsotik aterako. Bai. Esan dezu zinemari buruzko liburuak, hauxe, azkena. Irudiz eta euskaraz, gure hizkuntzaren zinema, gure zinemaren hizkuntza, Josu Martinezena. Oso gomendagarria, UEUk argitaratua, eta benetan, gainera, iruditzen zait, dala oso adierazgarria liburu honetan jasotzen dena, 20. mendean euskarak zineman izan dituen zailtasunak jasotzen dituna ikerketa lan ederra da, eta gero azken aldian ja bukaeran da epilogoa 2005-etik honea ja egin diren pelikulak, hor Marian eta Koldo azaltzen zeate liburuan, gutxi, baina azaltzen zeate. Eta ez, horrekin esan nahi nuna da... Horre titularrak ematen ditu, Koldo? Koldok ez. Ez, baina Josuk bai. Eta Josuk pixka bat ere aipatzen duna bukaeran, nik uste merezi duela irakurtzea, ze zinemarekin lotua da, baina hitz egiten nahi garen gaiarekin ere badauka, ez? Eta pixkat behar dena, ez? Edo beharko litzatekena. Eta bukaeran esaten du, euskal zinemak, eta balio du euskal telesaiak, euskarazko telesaiak, esatea, finean erronka handiak ditu. Aukera neketsuak dituen bezala, ziberesfera globalean, pario kolektibo batetik baino ez du eginen aurrera. Instituzioen babesak, euskaldungoaren erabilerak eta kalitateak eginen dute bideragarri. Euskara bera bezala, ekin. Ikusiko dugu. Bueno, claro. Bai, hori esatea eta ezer esatea ere gauza bera da. Osea, behar du kalitatea, behar du ezakeze, baina hori konkretatzea da behar dena produktuak egiteko. Eta gero jabetzea, hori konkretatzeko baldintza jartzen ez badira, ez dela egingo eta ez dela ezer pasatzen. Osea, inork ez izigu eskatzen ere seriak, gure pelikulak, munduak berdin egingo du aurrera, gure lanik gabe. Orduan, nahi direla, egingo ditugu, baina ez... Lehen justo Marianekin eta izketan nahitu geha, ez? Como euskera... Ostia, herri honetan, azten zera pentsatzen, noiz hasi ziren ikusentzunezkoak euskeraz egiten, eta, klaro, Juanma Bojoioa, Meden, Ales de la Iglesia, guzti hauen belaunaldiak ez. Enekola Sagastik eta izan zidan, ez? Lehenak egin zirenak, eta gero jadoa, Kixi, Telmo, eta nire belaunaldira. Osa, duela 4 egun. Orduan ere, zer eskatzen diogu munduari, ez? 20 urtetan, derrepente, Netflixen lehen pantalla horretan azaltzea, eta... Errealitate bat dago, eta nik uste, errealitate hori garbien ikusten, edo ikusteko gai garen momentutik aurrera, pausoak ematerako orduan ere, alik eta hoberen emango ditugula. Eta beste guztia dira nahiak, konfunditzea hori, gustatuko litzai gukena, lehen esan dudan bezala, eta errealitatea. Eta esan nahi guzti hau kontsumoarekin. Osa, nik ikusten dut inguruan dituan gazteak, aurrak, zer kontsumitzen dute, zer gustatzen zaien, eta hori, eske... Osea, gustatuko litzai guke beste zerbait izatea, baina ez da hori. Eta lehen esan dezue bai, irabazi arte, goazen, takolo piretxe eta porrotx bai, baina gero hasten dira ja ateratzen, porroak erretzen, bizitzari zukua ateratzen, eta mundua beste zerbait da. Eta movida guzti hauek berdin zaizki. Eta jarri guten mediko de familia berriro, edo Los Serranos, orain hori modan dago. Eta ez da zer gertatzen, eske, badirudi molestatzen digula, Aizarnazabalgo 17 urteko neska batek Los Serrano ikustea. Ba ez, Los Serrano gustatzen bazaio, ikuste zara Los Serrano, eske ez da zer gertatzen. Ze ikusi, osea, zegon behar du, ETBek eskaintzen diona pelota ikusten edo gure seriak ikusten, ez? Igual nahi du Los Serrano ikusi eta ez da zer gertatzen. Ez da zer gertatzen. Espainolak dira, ez da ikzia, resinez esaltzen da, baina hori gustatzen zaio. Horrez dago arazorik. Telesailzalea, bueno, zu bai, zinezalea baiz, telesailzalea, ez dakit kontsumitzen dituzun telesaiak, ikusi dituzun asko. Bai, baina lenguan jabetu nintzen, gauza batetarako ikusi nuen pixka Los Sopranosen kapitulo bat, eta gero The Wireren kapitulo bat, eta jabetu naiz, horiek ja oso klasikoak direla. Eta niri gustatzen zaizkidan telesaiak, gaur egon izan liteke Better Call Saul, edo horrelako zerbait, baina ja ez daukate niri gustatzen zaien erritmoa edo tonua, ez? Gaur egun zu planteatzen dizu norbait Los Soprano egitea, estatu batuetan zaila, baina hemen imposiblea litzateke, ez? Osea, telesailek hartu duten erritmoa eta hautsaltasun maila
ez du asko egiten nerekin, orduan jartzen ez bat ikusten, ikusi ditut 5 kapitulo, eta derbente jabetzen ez, ostia, ez dit posorik utzi ezer, orduan, azkenean da hori, garai batean ikusten dituen, baina ez dut, 6 ordu inbertitu behar baditut, zerbait ikusten, nahiago 3 pelikula ikusi, telesail batekin astea baino. Ez dagoa detzen dizuen, jakiteko, ea okurritzen zaizkizuen, aipatuko ditut nik bizpairu, kanpoko adibideren bat izan daitekeela eredugarria edo interesgarria Euskal Herriarentzat, Euskararekiko, Islandia aipatzen da askotan, nik hemen aipatu ditut batzuk adibidez Trom, aurten ikusi telesail bat Feroe, Irletan eta bertako hizkuntza gradutako telesail bat, hor Krims daukazue adibidez, Carles Portorak katalanez egin duen True Crime, hain modan dagoen True Crime formatuan dagoen telesail oso gomendagarri bat, eta gero Movistarrak egin duena da erosi, eta kasu honetan bikoiztu egin du Espainierara. Hor daukazu ere Finlandian badukate Netflix xume moduko bat, orduan, irutzait nazioartean badaudela mugitzen. Ezakit zuen kasuan, irutzait zuen edo ezagutzen dezuen, hauetaz gain, adibide edo eredu interesgarririk? Hizkuntza gutxia... Hizkuntza gutxitua, bai, edo behintzat ez dadila izan ingelesa, gaztelera... Ja, baina, eskondo legokena da, The Wire egitea, baina euskeraz. Zergatik ez, hemengo gatazka, osea, hemen... Ja, lehia, behiratu behar degula, David Simoni edo beste bati edo ezague. Eske, niretzat beti ekiparatzean, zergatik nik filme bat euskeraz egin, eta de repente ni ekiparatzea beti Flandriako batekin edo Galeseko batekin, zergatik ez diate ekiparatuko Frantziako batekin, nire zineak asko daten baitu Frantziako zineaz. Ez euskeraz egiten dezu, orduan, konparatu nazazu Galeseko tipo batekin, ez? Ez dakit, niri gustatuko litzatekena da, The Wire hemen egitea, politika, genero, arrazakeria, hemen dauden movida guztiekin, baina pentsa, The Wire bat euskeraz. Beharko genukena, jente talentu duna hori idazteko eta hori zuzentzeko, baina ez dakit zergatik... Hemen, gutxi ez den degula irutzen. Ez gure burua ekiparatzen dugu derrepente, hori ez, Feroe irletako jendearekin, errespetu guztia Feroe irletako jendearei, baina... Bai edo ez, zergatik ez Frantziako edo zen serie batekin, ez? Askotan, hori da pixka gero, lehen marianek aipatu duena, guk orain txegin dugu, hori ez, intimidad, eta lan egiteko moduan, hasieran esatezu hostia jende, izan gara superprofesionalak, eta haien aldetik jaso ditugun komentarioak beti izan dira laudorioak, lan egiteko moduaz, frogak, ezakizu, guk lan egin dugun moduan, ez diogu inbidiarik Espainiako edozein produktorari, edo Frantziako edozein produktorari. Egin dugu lan aurrekontu hoiekin, ekipo hoiekin, aktore hoiekin, eta ingo konplejurik gabe, are gehiago, nik esango nuke, ez dugu egun bakarra pintxatu, ez da ritikik egon, oso ondo egon da. Baina, eta hemen egin dugu, ez dakit, konpleju txiki hauek... Bai, lehen mailan egon nahi baldin badegu, lehen mailakoek bezala pentsatu behar degula, eta haiekin konparatu behar gehala. Eta bagarela, Javi Agirre daukagu, argazki zuzendaria, mundu osotik otxaingo liokete Javi Agirreri, baina gauza bera soinuan, gauza bera artean, eta zergatik, eta zuzendariak, eta Koldo Serra batek zuzentzen ditu La Casa de Papelen kapituluak, Koldo Serra da, bilbotarra, eta armentek La Casa de Papel egiten dut, eta askotan hori da okerrena eta honena, ez gaudela zai euskeraz, ETBek edo besteak, ez, bengo jendea lan egin dezake munduko edozein tokitan, eta edozein hizkuntzetan. Bai, adibidez, Moriartikoek Balentziagari buruzko telesale bat egingo dute, Disney Plusentzat. Gaztelania zengo dute, baina proiektua beste zerbaiten inguruan balitz agian beste norbaitekin egingo lukete euskeraz. Baina ETB-ren presupuestoekin ez dugu. Azken hausnarketetara iritsi aurretik, bideo bat jarri nahi dizuet, ez dakit entzungo dan, kasu honetan Kataluniako sari banaketa batean da, eta pixkat hitz egiten dute, ikusi bideoa eta gara. Portem dades també de la Plataforma per la Llengua, l'ONG del català. Perquè si alguna cosa indica salut de ferro en una llengua és que hagin de crear una ONG per salvar-la. Doncs sí, el tema és que a les plataformes hi ha moltes pel·lícules que no podem veure en català, encara que existeixen versions d'aquestes pel·lícules en català i pagades amb diners públics. 7 milions d'euros. On són aquestes pel·lícules? Fem un escape room. A Netflix, ja et dic jo que no, 0,5% de contingut en català. Disney Plus, tampoc. Hi ha més títols en noruec o islandès que en català.
Molta dièresi, poca ser trencada. HBO, en canvi, no podia oferir contingut en català per problemes tècnics. Problemes tècnics que ja hem solucionat i llavors ens permet amb HBO Max veure un total de 0 títols en català també. El no res, però amb més definició que abans. Però no patiu, vale, perquè el govern ja està negociant amb les plataformes perquè incloguin contingut en català. Doncs mira, el govern està negociant, jo així em quedo tranquil·líssima, perquè això no ha fallat mai. Mai. Per sort, mentrestant, hi ha gent que fa coses sense que l'obliguin. Doncs sí, efectivament, un aplaudiment, sisplau, per l'unicorn de les plataformes, que és Filmin. Clar que sí. Home, és que... Sí. Gràcies. Sí. Gràcies per confirmar que el català efectivament existeix i no és una al·lucinació col·lectiva nostra. Correcte. On més podem veure pel·lícules en català? A les sales de cinema. La llei catalana del cinema diu que el 50% de l'exhibició a sales ha de ser en català. La meitat. El Tribunal Constitucional diu, flipats, el 25%. La meitat de la meitat. La realitat diu que no arribem al 5%. Menys de la meitat, de la meitat, de la meitat, de la meitat. O sigui, no és que ens alimenten molles, és que ens hem d'inventar un nou concepte de microengruna fraccionada per descriure el que tenim ara mateix. Bueno, besterik gabe, iruditzai dela hau Gaudi sarietako banaketa batean da. Nik uste katalanek argi dutela, katalanak duen egoera gordina plataformetan, guk uste duzu argi daukagula, eta gero bestetik, imaginatzen duzu horrelako, ez dakit, Donostiako zinemaldiko sari banaketa ekitaldi batean, edo horrelako aldarrikapen bat? Urtzi adibidez. Ez dakit, agian... Osa, konstiente gea? Konstiente gea, esan nahi zut. Bai, baina Koldok aipatu ditun 500 militante ez gain, eta pres gaude benetan, esan bai, baina benetan horrela da? A ber, manifestu hau sinatu du... Bai, galdetzen dut. Eta 40 eragile hoien atzean, daude milaka pertsona, esan ez dut dago. Baina sinatzean gratis da, nik sinatu dezake edozer gauza. Da, egunero egiten dezuna. Osa, sinatuko zenuke ez dakize gosearen kontra, noski nola ez. Baina gure eguneroko tasunean egiten dugu datuak diote ezetz. ETB baten zine euskaraz jartzen denean, datuek diote ez da 1000 pertsonak ez dutela ikusten. Bale, baina zergatikan ez da ETB-ren aldetik alegin bat egin ondo promozionatua, ondo emateko eta kalitatezko pelikulak eman eta ordutegi honetan... Baina ETB-ri beti ezin dugu kulpa bota, ze guk nik Mogambo aretoan gustoko dudan kontzertu bat barin badago, saiatuko naiz enteratzen nola nola sortu sarrera, nola lortu sarrera, osea, ETB-ek ere ezin digu, ez? Ni ados nago ETB-ko betu promozionatu behar ditu gauzak. Eske, zinema saio badago, La Noche de zenbat urte da mazki, 19-20 urte, eta ez dago zinema saiorik egin ETB baten, ez dago euskararik. Esan dizut, horrek ere erakusten dula zerbait ETB-ren aldetik. Ez da bakarrik jendeak ez ditula ikusten. Euskal Telebistaren aldetik, lehen esan dut, bai, TV3-en, ematen dituzte katalanez eta Galizian, Galiziako telebistak ematen ditu galegoz. Hemen ez dakit zergatik hemen berrean gaztelaniaz. Bueno, nik uste hori, egia da, baina baloiak kanpora botatzea dela. Katalunian hizkuntzarekin bizuten errealitatea eta Galizian beren hizkuntzarekin bizuten errealitatea ezberdina da eta askoz ez txertatuago dago gizartean. Hemen, esan dizudana, niri bakoitzak bere etxean medizina bat instrukzioak irakurtzen dituenean, hizkuntzatan irakurtzen ditu. Eta hori errealitate bat da. Eta jende euskaldun asko gazteleraz irakurtzen ditugu. Ados. Bueno, amaitzen juteko, laizzer amaitu behar dugula, azken bi galderak, lehenengoa, azkena hausnarketa titular bat eskatuko dizuet, baina horren aurretik, irudika zazu ez zuen burua, hemendik 10 urteetara, ze panorama benetan ikusten diozue euskal ekoizpenei, kasu honetan, telesaietan zentratuko gara, baina benetan, iruditzai hemen aigea Netflix gora, HBO, politikariak, lege berriak, bikoizketa, azpidatziak, gauza asko sartu ditugu hemen mai gainean, bota ditugu mai gainera, baina koktel horrekin irabiatu bat egin, eta hemendik 10 urteetara benetan ikusten dezute zerbait desberdina egongo dela panorama honetan, berdin jarraituko dugu, Koldok aipatu du datu bat, ez? Euskerazko ekoizpenak benetan noiz hasi dira egiten, ez? 4 egun daramatzagu euskerazko pelikulak egiten, ez? Hemendik 10 urteetara, telesailak lehen aipatu duen kontzeptu hori industria moduan
ikusiko ditugu ez, berdin jarraituko dugu okerrago, nola ikusten duzute? 10 urte edo 15, berdin zait. Nik baikor izatera, eta ez gure belaunaldiaz ja ez hitz egiteko, baina bai, niri gustatuko litzaidakena da, gaur egun 20-30 urte dituzten zinegile horiek, ohitu direnak oso modu amaterrean eta prekarioan lan egitea, ez dutenak zinea edo serien mundua arlo industrial batetik ezagutu, kapazak izango te diren, eta nire irudipena da baietz eta itxaropena da baietz, pauso hori eman eta beren film amater txiki erosoiek egiteaz gain, batean salto hori egin, eta horrelako erronkei ere aurre egitea, ez? Telesail industrial eta beste zailtasun eta beste desafio batzuk eskatzen dituen eta hain erosoak ez diren ekoizpen horiek egingo ote dituzten, ez? Nik ikusten dudalako badagoela oraintxe bertan nolabaiteko salto bat, ez? Belaunaldi salto bat, eta gustatuko litzatekeena da hori, hemendik 10 urtetara, ikustea gaur egungo, zinegile asko, emakumezkoak direnak gainera, ez? Salto hori eman eta batean, zine industria edo zine industrial horretan ere, beren proposamenak egitea. Beraz, hemendik 10 urtera, urtzik aipatu ditun, odei ilun horiek, zure kasuan, eguzkia ikusten duzu pixka. Gaur egun eguzkia ikusten dut. Zuk ere, eguzkia ikusten duzu, hemendik 10 urtetara, edo gaur egun? 10 urte barru? 10-15. Ez dakit, klima aldaketakin, ez dakit. Bueno. Ez da, odeiak ikusten, nik hitz duen guzti hau badirudi esaten duela oso modu borde eta ezkor batean, baina niretzat ez da ezkortasuna, da errealitatea, hori da Antonio Gramscik esaten zuena, ez? Pentsamenduz pesimista izan beharra da eta akzioz baikorra. Eta nik pixkatildo horri jarraitzen diot, baina nire ustez, hori, askotan bizi dugulako simulakro bat, eta ja bada garaia simulakro hori alde batera uztea, horrek ez du esan nahi gehatzea, ez? Askotan gehatzen garelako kontekstuan, baina gero ardatzean ez dugu lanik egiten. 10 urte barru, Koldok egingo du The Wire euskeraz, eta nik eskatuko diot telesail horren prentsa eramatea, proposatuko diot. Igual, edo lehendakari izango naiz, eta... Oparitu beharko diozu merchandising-a gero poltsoan sartzeko. Horrek beldurra ematen dit, eta hasiko liburuak ederatzen, eta... Ja, amaitu horretik, titular bat eskatu nahi nizuen, baina horren ordez, jake crossover telesailen jaialdian gauden, eta nik uste jenderik gehiago interesatuko zaiola, gomendatu zazue une honetan telesail bat nahi zuena, gomendatu, jendeak ikusi beharko luken telesail bat. Aztu hizkuntza, aztu gaurko gaia, telesail bat gomendatu. The Newsreader, australiarra, filminen dago, eta 1986an girotuta kazetaritza mundua... The Newsreader. The Newsreader. Filminen, oso ondo. Koldo, The Wirek ez du balio. Joder, Eta ondarrauak ere ez. Better Call Saul, lehen aipatu dut, eta orain uste denboraldi berria edo atera dutela. Hori da. Eta, izango delako bere moldean azkenetarikoa, dinosaurio bat, gaur egun. Ados nago. Eskerrik asko, aztu baino lehen, 8etan La Novia Gitanaren mai ingurua daukazue, gomendatzei zuet gelditzea, ze oso interesgarria izango da, baukazuet artea gainea komunera juteko lasai, zerbait hartzeko, gero bueltatu zaitez 8etan, ze oso interesgarria izango da, eta besterik gabe eskerrik asko benetan, Marian, Urtzi, Koldo, beti ikasten den mai inguru hauetatik, eta irutzait zuengatik asko ikasi detela gaur, eskerrik asko gertuatu zareten hori ere, ze irutzait euskarazko mai inguru baten, oaingoan jende dexente ikusten eta beti da pozgarria, orduan posteko da jendea egotea, eta zeiran esan duten bezala, eskerrik asko crossover jaialdiari beste behin ere, nirekin kontatzagatik. Mila esker guztioi, eskerrik asko. Eskerrik asko.